A ver, bai, egunon, barkatu eragozpenak, azken orduko gauzak izaten diauek. Eta gaur dakizuen bezala, lehenengo mailako aizkolari finala dugu. Nafarroko aizkolariak dira bostak. Txapelketa eta finala gaur ikusiko da txapeldun zein ateako den. Eta honez beste aurkezpenakin ere, hasiko gara. Bigarren lotean hirugarrenean Gazena eta lehenengo urtea aurten Leitzarra Julen Olano. Zigatik Guazandi Josean Etxeberria. Eta bosgarren lotean Errazkindarra Eneko Saralegi. Epaile lanetan, Koldo Martinikorena, Félix de Miguel, Ángel Telletxea, Esti Gaztearena eta Josu Iradi. Eta oroitzapen txiki bat eman nahi diote horren beste urtez, 40 urtez. Aizkolari haundia, hementxe Labaingo lagunak, berekin izan dudien entrenatzen mendian, apustuetan, txapelketetan, errekorra ere nabarmendu nahi dute, 43-42 izan du da berea, 8 aldiz txapeldun haundia izan dakoa, Donato Larretxea. Esan beharra, bere lagunak egindako oroitzapen hau, eta baita aurreskuak ere dantzatu behar diote Donato berari, hortxe jarri dira bi txapeldunak Iker eta Donato, Donato eta beste aizkolariei ere, aurresku bat, dantzatu nahi diote. Orain, Pello Bertizek emango dio Donatori oroitzapena, oroitzapen txiki bat. Hortxe duzue Pello Bertiz berekin hainbat eta hainbat urtetan egondakua. Eta honez beste txapelketarekin jarraituko dugu. Txapel dituela Nafarroan. Eta Ikerrek 6 ditu jadani. Puntu-puntuan jartzen. Esan bezala, lehenko lotean, Iker Vicente, Iker Benean,
Eta, gorrekondo, gitarren enburrori, gitarren atzeti, gortzen zen.
Iker Vicente laugarren, denborra, bigarren, iruro jontzako eta hortxe sartu da. Oindikoan, oindikoan Iker Vicente, horantxe, gotaio. Jon Rekondo azken golpetan eta oraintxe laugarren denborra, bere laugarrena puskatu du. Oindikoan Jon Rekondo. Eta Eneko Saralegi, Eneko Saralegi ere. Sartu da, bosgarren enborra, puskatu eta lan erdiak egin. Tira! Eba! Eba! Ega! Eba, goxa! Tira! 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 Bireko zara legik ere, lan erdiak tira! Tira, segui, segui. Tira, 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 segui. Tira,
Osean Etxeberri hasierako gaztea. Seigarren enborra puskatu du, bere bigarren ondiko eta zazpigarren enborrean, iruro gehiotzakoan ari da. Osean Etxeberria. Salegi. Eta Jon Rekondok. Zortzigarren enborren egoitxe sartu da. Eta baita Julen Olanore. Horrengoz, Iker aurretik, Osean Etxeberria, biarren, iruaren, Eneko Saralegi, eta hortxe, ondo-zondo, bertan direla, Jon Rekondo eta Julen Olano. Thank you.
Azkeneko zaralegi, azken bit, enborretan sartu da. Eta izerrek azken enberra, azken ikunia dugu. Abantra ya, atera doko txanek. Horrengoz, eneko izango hiru arren, baina jorreko dobetzen du eta Jure Nolanore, kanerdia azken bi kanerdiko eta sartu da, Jure Nolano. Venga, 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 venga
Agirre Nolanore. Esan berra lehenengo finala dula. Leitzarronek eta azken erdian ere sartu da Julen Olano. Rekondo, azken golpeak, barruko golpeak ya. Lehenengo txapelketa, Nafarroko finala eta Julen Olano. Bosgarren gaurkoan. Laugarren, Jon Rekondo. Hirugarren, Eneko Saralegi. Hortxe duzue, federatzeko kidearen Peio Telletxeak. Hirugarren postua Eneko Saralegi rentzat. Korrondo, kirolari eta federatzeko kideak emango dio saria. Txapelduna eta azkeneko zazpietan gokoarekin Iker Vicente. Sari banaketan Jon Telletxea, Federatzeko lehen dakaria eta Donato Larretxea. Zortzi aldiz txapeldun handia izan dakoa, zazpi barrena ikerri jartzen. Hortxe, bi txapeldun.